Tolosako udalak eta Ibarrako udalak aurten bizibira antolatu du, Tolosaldea garatzenekin batera eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzari esker, ez? Nahi genuna zen, lehen beste urtetan eskualde guztia hartu duen bizibira bat, Tolosa eta Ibarra artean utzi dugu gaur, bereziki gaur ostirala irailako 22 mugikortasunaren eta nazioarteko kotxerik gabeko eguna dalako, ez? Orduan, gure asmoa izan da eskolak batzea, ez? Azkenen eskoletara mugikortasun jasangarri bat, beste mugikortasun kultura bat sustatu nahi degulako, eta gurasoek hezkuntza hori, ez? Gurasoek transmititzea, eskolara ere beste modu batean joan gaitezkela, eta ez bakarrik kotxean, horrek suposatzen duen kalte guztiarekin, ez? Orduan, Uzturpe ikastolakoekin hasita, Ibarrako plazatik, Samanigora, Irukidera, Laskorainera eta azkenik Zumardi hondira egin dugu bizibira hori, testigu bat emanez, ez? Mugikortasun jasangarriaren eta ingurumenaren aldeko testigua. Eta, ordezkari, guraso elkarteko ordezkariek hartu dute testigu hori, eta honea iritsi dira, eta, nahi genuna zen, nabarmendu eta nolabait saritu, azkeneko urteetan ekimen oso arraigatua den ekimen bat, dala oinez busa, nolabait, oinez ikasleak eskolara oinez joateko ekimen hori, ez? Uzturpen jarri zuen martxan, Samanigo jarri zuen martxan, urteak namazkite eta oso ekimen interesgarria da guretzako ere, nolabait mugikortasun jasangarri horren alde, ez? Udalek egiten dituzte politikak, baina herritarrek ere bai, eta kasu honetan herritarren ekimen bat saritu nahi izan dugu, ez? Horrelako ekimenek bai adierazten dutela, nolabait hazi bat jartzen balin bada, nolabait fruituak ematen ditula, ez? Eta hori da bi ikastetxe hauen adibidea. Laskoirainek ere ikusita ekimen honen arrakasta martxan ere jarri du, ez? Eta nik uste dut, argi dagola Tolosa mailan eta Ibarren ere bai, baina bereziki Tolosan oso aipagarria da zenbat ikasle joaten dien eskolara, bizikletaz, patinetez, modu asko daudela, ez? Gurasoek autoa eraman ordez, ez?